Nahiko ondo ez, zatea hemen gaina Belgikan hotziteula, baina baina arte egualdi nahiko ona tokazauskigu, eta taldeiki egin espainolez iketan ulertzea, eta bestiekin inglesez elkar ulertzea, eta alde hortatik nahiko ondo. Eta gero hemengo janariek eta alde hortatik behintzat oaingoz dana ondo diku. Taldien 16 korreore gaude, badago bat kontrarelojien oso ona dana, behar 3 olimpiadat korri ditu. Gero badaude bai kolombiar, brasildar txikile, zo eskaladore politek, eta gero ni taldeko sprinter bezala, eta rodadore batzuk badazkeu, ekipu nahiko horrek hau da. Lehenko ez nuen inor ezautzen, baina aurrena ezautu nuna Ruben Kaseni katalana izan zen, eta behakin oso ondo. Gero junginen gainontzeko ezautzen, eta oandik fantaseski batzuk ezautzeko, baina ezautu dituen egin oso guztua ez. Gaiteke nire gauzo iguala eman dugu honea etorrita. Euskal Herritiken honea veloziaen ez. Hemen askoz karrera azkarra dudea, karrera januek bai. Eta alde hortatiken desenteko aldi da, bai aiziekin, eta pixkanaka hemengo karrera eta hoitzen. Hemengo ziklista gehiena mutila ondile dira, januen oso ondo ikuste eta gaina normalien gehienak askarra dira. Neuke estilo hortako txirrindula jena izenez nahiko ondo ez, gehien korritzeko. Alde batetik ona ez, fazeta hau mejora izango ez behaiekin korrita, baina beste alde batetik pixkatxarraz bertan destagatzeko ere zailo izango ez. Diferentzi pixka bat dago ez. Entrenatzak gune antzeman dugu, gero ziklistantzako karril bat dago. Eta hortikoen entrenatzen bezala, kotxiek eta asko errespetatzea gaitua. Karril hori zapaldu aldin ebe, beti gelditzei ziklista aldin bat hor, eta alde hortatik lasaitasune da gu hemen entrenatzeko. Eta beste alde batetik karrera pila da hemen ez. Aztien, Flandiar bertan karrera pila bat organizatzitue. Eta horrez gain baita ere, bertago jendiek bizikletia ite gauza guztitako egitzea. Erosketa egiteko, etxetiken mugitu bertenenin bizikletia ibiltzeko itura ondileko. Belgikan 3 karrera korri ditut, 3 januek ziren, eta aurreko grupuen aiatzie lortu dut eta guztua ez. Gero espirinin hendik zuerte pixka falta izen dut, eta hori, hendiken karrera asko daude eta uste tokako hiela. Horrez gain, Marruekoseko itzulile korrituet, 10 eguneko itzulile. Puesto polit batzuk inditut eta nahiko guztua ez. 10 egun horietako esfortzue, ondo etortzen zaiten, hemen korri balizatera. Hortengo helburue, horrena hemengo erritmoa ohitu ez, azkarra dala. Horrek indarra emango dit, junta hobeto ibiltzeko. Eta, puestu hon batzuk biti hemen edo karrera bat pare bat entzat, iraztie lortzetan. Hori da nire ilusio ez, etxeko afizioen aurrin korriu eta behaientzako karrera polio bat einaz. Aukera badago, ustaia 25 ordizko klasieki korritzi asko guztatu ziten. Lehen urtien bertan izan itzen, karrera ona ertentziten eta bertan bizitako errepikatzen etzat oso politia izan olazan eta ilusio handi jengo ziten etxeko jendin aurrin korritzi. Pixka ez. Leheno nahiko bakarra den entrena berri zite dugu eta gaina etxetik urrun egon da pixka ze pentsau emateu. Erabakia hartu nuen honea etortzeko manekin zertan etorren eta animoz ondo nago eta karrerak atako daukenten goguekin da horri aurre egiteko indarra ematik. Nire ametsa beti izin da etxeko taldin korritzia ez, albaluke berriz Euskal Herriko talde baten korritu eta angedako nitzeke eta bertako urte hona egite deun eta hango ekipo batako aukeria etortzen zaiten. Aurrenengo aukeri nahiz da gare izen, bestik ez baldin bago hemen guztua korrituko nuke, karrera asko daude eta niretzako baina ona dien karrera asko eta zatik enez beste urte ere hemen egin. I want to ride my bicycle. I want to ride